Gaur nirekin sukaldean Xabi Zukia izango da bai. Oriotarra, bertsolaria eta aurkezle aparta. Orain proiektu berri batekin dator, Bizi Natura, gure inguruko natura eta bizitza basatia erakutsiko dizkiguna. Xabik badaki istorioak kontatzen eta oraingoan ekarriko dizkigu naturarenak zuzenean eta emozioz beteta. Kaixo lagunak eguerdion, eta Xabi Zukia, ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, oso ondo. Eskerrik asko hiri etortzeatik, eta saio paregabiak intzatozte, Bizi Natura. Bai, egia da, bai, Bizi Natura, oso saio politia, interesgarria. Azkenean izango da, ikuskizun bat, natura bera zer da, ikuskizun bat, Urdaibain egunero gertatzen den ikuskizun bat, hor jarri ditugu kamera pila bat, eta zuzenean ikusi ahal izango dugu, udaberrian nola lertzen da natura. Eta zuzea aurkezletako bat, ez da, zeba Afrikare bai egongo da, bai, uste bea gazteleraz, zu euskaraz. Hori da, nik eguardietan ETV bat, eta Afrikak iluntzetan ETV bi. Bikain, eta Urdaibaien gaina, bueno, ni hain naiz jai batzu daudeola prestatuta neoteko, ikusteko nola txorik etortzen dian, bertan nola behentzako guretzako gasolinera bezala da, ez da? Bai, repostatu eta erraka, berri bankaiteko. Bercenter jartzen duen bezala, ez da? Hortxe, geldiune bat, eta, venga, segi Afrikako puntatik, Europako iparaldeaino, venga, segi. Guantxe kontatuko igu gehiago, prestatzen duen bitartian, Txerna, Merua, Wellington erara, eta aldi berian, ondo pasa, ez da? Bai, noski. Adi lagunak, ehundoko saio bat horreta. Bueno, lagunak, eta Xabi, esan deun bezala, prestatuko dugu arrai hau, ikusten zuen ze itxura dakan, hau puxketa da bada, Bai. Txerna izatea arraia normalian eharra, eta batzutan, ia 1 kiloaino iriste ja. 50 kilotik gorako ikusitut. Biztan da puska galanta dela, bai. Bai, eta da arrai bat, kistona. Kiston mamila daka, koipe ona hemen, azalare iten duenean asko gustatzen zait, jendeak endute jo, baina hau da, bai parrian jateko, bai sushi bezala jateko, saltzan iteko, reboxauta, gaur ingo dugu gora etorri, eta Wellingtonera ingo dugu. Eta nola iten da hori, behar deuna da, puskeo eta pare bat atea horrela, bingoitugunez, eta ingo deuna da majau bat. Siapiakin, limoiakin, perezil pixkat, batzu ja, eta hori emango jo, lomuai alde guztitatikan, jarriko dugu gero, bueltan, 3 gilarra, eta hori gutxi balitz, gero jarriko jo, milorria. Hoi, laberatuko dugu, eta labian ingoa. Bueno, arrautza pixkate bai emango jo, brillante jatzeko. Eta gero hemen, behar dugu, saltxatxo bat, eta baita ere zainzurien puntak ingoitugu, hola, prejituta salteauta. Hemen dakauna dau, jende zuru, zer dau, Ja, bai. Emateu bai. Kanela hundi bat emateiko, ez tekit. Kanela hundi bat, eldu jo. Hau emateu Urdaibai zenterrenan lurrazpitik atatako la sustrai emat, ez da? Kabila egiteko hemen ez da txorik, ez da? Hau da, tuberkulo bat, lurrazpiko zain bada, eta salsifi deitzen da. Eta ingo deuna da, azalak endu, mamila juka bat izango bazan bezala, eta ingo deuna da, bai, honekin eta zainzurin zutoinakin gurinetan salteatu eta horrekin krematxoa prestatuko dugu. Bio salda botako dugu, murrizten utziko dugu, eta orduan izangoa, saltxatxua plateran azpin jarriko dugu, gero Wellington milorria jarriko dugu merokin barruan, eta bukatzeko puntxa horiek salteatuta gainetik jarriko eskio. Ados? Oso ona. Guain eman berdeu mingainai, eta lana eman berdeu pixkat hemen, bale? Arki? Bueno, azteko eta behin, hemen dikan, nik batzui pare bat txikituko ditut, eta zuk limoi honei, ingo jozuna da, birrindura atea eta zukua ere bai, bale? Orduan, hemen txen, hemen zuku ateatzeko, eta Xabi hemen, birrindura pixkatatzeko. Lehen da bizi birrindura atea eta gero erretin moztu eta zuku atea, bale? Perfecto. Bueno, Bizi Natura. Bai.
ze topatuko, bueno, hau, momentuko izangoa, zuzeni izangoa, ze topatuko, momentu hortan, datorrena, o daona, o jungo gana, ez da? Bai, hori da, kontzeptua hori da, ez da? Hau berez, erresuma batutik datorren idea bada, hor bada Sprint Watch izeneko programa bat, arrakasta handia daukana, eta Euskal Telebistak hortan inspiratuta edo ideia hortik hartuta ekarri du, kasu honetan Euskal Herrira Urdaibaira, ez da? Eta helburua da hori, natura zuzenean edo udaberria zuzenean ikusteko proposamen bat. Orduan, kamera pila bat daude jarrita Urdaibaiko leku desberrietan. Leku estrategikotan, ez da? Hori da, zuhaitzetan, urmaeletan, paduretan, landareak, hegaztiak, arrainak, ugaztunak, bueno, han bizidian guzti horiedanak, zuzenean jarraipen matiteko. Adibidez. Kabilak eta baki igual enarak. Gauza eharra, area, jun, da, goxatu, eta bertan egon, da... Bai, xatikan askotan, baitu, gaur egun dakaun bizimoduakin, ez da, bizigea pixka, bai, batutan, bai, telefonoa ibeira, asfaltoa ibeira, ez da gizerra ibeira, eta natura, galdu iten dugu biztaz askotan, ez da? Ni uste, bai, eta uste helburua hori dala, helburuare bada azkenen, bueno, bakik, azkenen telebista egiten nahi gehanok entretenimentua beti bilatze jau, ez? Baina, kaso hontan hezkuntza ere, bai, ez? Ze gertatzen nahi dan hori gure etxetara eraman nahi izatea, momentu hontan enarak kabila egiten nahi balimadia, edo zikoinak ugaltzen nahi balimadia, edo igelak, edo, gertatzen nahi dan guzti hori erakutsi eta disfrutatu. Eta, oizko dokumentalekin alderatuta, zer desberdintasun eukiko? Nik esango nuke zuzenean dala. Azkenen, ETV bateko kasuan, ere kasuan, egunero eguarditan, ordu bat aterretatik ordu eta ordu erdi bat hor zuzeneko irudiak diala, eta gero, zuzeneko programa horren barruan bai botako ditugula dokumental txiki batzuk, ez? Grabatutako bideoak, ez dakit, zuek ere hemen iten dezuen bezala, ez da tartean sartzitu zuen, bisitatzeitu zuen leku diferentek, guk ere bisitatuko ditugu espezie diferentek, edo ez tekin nungo egaztia, edo ez tekin nungo ugaztuna, baina printzipioz kamera horiek zuzenean nahi dia dena grabatzen, eta guk erakutsiko edo, beira zikoinak nola dauden, edo begira enarak nola dauden, edo begira igelak nola dauden, edo dunak, laidako duna nola dauden, edo... Osa, eraman dile aurkezlea proposa, bertxolaia batekoa, zuzenekoa, zuzenian ite, hau, ez da? Egia zen, ze polita izangoan, eta alde berean aberazgarria, baina kio, zuzenekoak naturak badaka alde bat hori, igual egun baten hor. Zioko ekaitzan sartu, ez dakit zein dala, ez dakit nola kuidatuko zuen pixat esaten dezu bezala, erreportaitxo batzuko gauza batzuk egin kontuzuela prestatuta, o nola kudeatu bihar da hori? Bai, adibidez, noski, zuzeneko ikuskizun horren erdian, aibalimagea belatzak edo arranoak edo ikusten, ze harrapakari asko daude Urdaibain, eizean aritzen dianak eta benetan harrigarria da, igual Euskal Herrin beste belatz klase bat edo beste arrano klase bat egon daiteke, eta igual ez Urdaibain, igual Urdaibaitik kanpora ere bai, ze Euskal Herria ez da Urdaibai bakarrik, ez da Urdaibain bezala, beste parke natural eta leku erreserba eta leku zoragarri asko azkau. Eta habitatzen duen beste espezie horiek ere, tartean sartu ditzakegu, ez da? Printzipioz da, hemen daukagun gure aberastasun hori ezagutzia eta zaintzea ere, bai, ez? Zaintzea. Egia esan, ze animari berezi topatuko ditugu, badakiu, ez da? Uso pasa egote dala, gaina minain beste iztari hundata. Zeak, kurriluak pasatzea dela, kurriluak entzunite ditugulako. Baina zenbat eta zenbat egazti eta zenbat arrapakari eta gauza pasatzen dira hemendikan da ez gea zerura begira bizi ez gea enteatzen, ez da? Hoi, izarrakin bezala, ez da, zenbat aldiz esate dugu, ez da, zeru hoi ez dugu labiratzen eta hor ze aberastasun eta ze jakintza da honez. Goen GPS-ia ibeira eta... Dana beira, gora beira. A ber, zesango nike, batzuk esate aldera, adibidez, Martin Arrantzalia, egazti famosua, ez da? Nola iten duen lantza, jata zast, lantza bezala nola jutean ureta, ez da, hori Urdaibain asko gertatzean gauza bada. Eta Martin Arrantzalea adibidez ikusiko dugu, nola aukeratzen bere presa goitikan eta juten dan bera,
Gero, utxe egin asko utxe egiteik, Bai, askotan saiatzek, baina azkenen Bai. lortzen dik. Zeare, bai, okila edo karpinteroa edo bai. ezala igual ezagunago okilak, ez? Ba, okilak ere badaude, eta okilak ezagutu, ez da, ze motatako hegazti dian, enborretan heltzeko ze askazal mota berezia dauzkaten, eta lepo alde hau oso indartsu omen daukate, buruak intoia, taladratu nola egiten duten, bueno, ba, olako informazio eta olako azalpenak eman, ez? Gero, Hor, arkibelarrak ere bai azaltzeitu, arkibelarrak ze polita ditu, genero, zea, krestatxuakin. Krestakin, ja, hiloi gustatzeik, ez? Bai, asko gustatzen zaite, bai, natura, Oso politia da hori. Zuen saioan ganboak esaten bezala, lurra heldu eta bizi biharria, ez da? Zerura, beira, lurrea, erreka, arrantza, tane gustatzen zaigu egila zan. Gauza gehiagi askotan, Gero zuek, bai, zuek askotan... Anfibioak eta... Zuekin ze gertatzen zaigu, zuek beti atzak aiteigu, ez da, bildurra emateuelako edo ez ditugula gustoko, baina zugeak oso importante, ja baita ere gure naturan zikloa, behiek ere behien funtzioa kumplitzeu, eta urdei behin, haude zuge mota ezberdinak, uste pozointxuak zuge gorria bakarrikan daudela, baina haude beste batzuk, pozointxuak ez dianak, eta, bueno, ez duenak ezerreiten, nik ez bali maiok ezerreiten, behak ez dik ezerreiten. Eta horre bai, adibidez, igelak, Jore bai, libelulak eta erlatxok eta holako gauzak ere bai. Argazkenean hori da biomasa bat bezala dek, ez da, bat bestetan biziekena eta... Hoi da, libelula ipatuek oso ona, gaina, libelulak, sorgin horratza bezala ere ezagutzen dianak, ez da, helikotero haundi horiek, ez? Ba, hemen omentziok, urdai behintziok, Europako zeik haundiena. Nire oan emateik hemen zen, okela artista, nio gana inakutan nahi ikasten, 12 zentimetroko aiatze omendek, neurri jartze aiatze omendek, eta omendek emperador edo ditez ziotek, libelula emperador, eta hori Europa mailan oso potentzia dek, eta hori hemen zekau, urdai behintzek hau. Esate libelulak eta jendeak eta oidek libelulak edo, ze garrantzitsua dian enarak ebai, jendeak oigual kabi jaitu eta kendu iteu, ikulu barrotek, o libelula bat zanpatuta akatu, eta esate libelula batek egunian, ez dakit, eundaka moskito jateitula. Eta bestiak ere, eta azkenian, hori ondo kudeatzeko dana garrantzitsua. Danan premia berdi da. Dudi gabe. Askotan hau ziklo bada, eta bakoitzak bere funtzioa da. Inorretza alperrik hemen. Hemen inorretza alperrik. Dudi gabe, besteletzan egongo. Besteletzan egongo. Gu igual alperrik. Igual. Askotan bai. Bira, hor, baseok baita ere beste dokumental bat oso interesantia guan, Txernobilak 40 urte bete ditu nontan, dokumental asko ideaiten. Eta esaten nahi da, han gertatu zen nahi karagarria izan zen, aparte utzita gizak, ilai eta indako kaltia eta hildako pertsonak eta gero ondoren generazio diferentetan zen mina, zenbat gaitz transmititu dian. Oidan aparte utzita, inguru guzti hau hartatikan pertsonak aldein behar izan zuen. Eta pertsonai gabe, kilometro pila baten urtetan zegertatua, natura gaur egin dula, eta ikaragarria omen da, Txernobilen sekulako bioaniztasuna eta biodibersia omen da. Zeratik, besteak beste, pertsona galdin indulako. Horon guk bira ze kalte egiten dio askotan. Hau, erditin moztuta, erdinan zukuan nahiko kiko. Bai, ala da. Pentsatzen du, hemea, etorri dela eta kontatu du egaina jarrituen animalidean guretzako jarrituela, Bai. Eta hemen atea, pepitan bat otegatzen bai, horre dituko zego. Bueno, eta, adibidez gero animaliak ere bai, itxas animaliak, etortzen dianak, arraien bat, Bai, horre okai baia nola itxasadar bihurtzen da, hor itxasuekin, ondo esan dek, itxasuekin nahastu iten da urgazila eta urgezan nahasketa hortan, hor nahastutzen dira itxas, urgazi eta urgezetako espezie desberdinak, izarrak eta ez adibidez, izarrak, urrazpiko fauna eta flora bizitza hori nahastutzen da, eta hor akantilaotan eta labarretako ubarroiak eta horre kabilak eta nola egiten dituzten, eta horiek itxaso aldera eizatzeko tendentzia badaukate, ezta? Eta egila horrek egiten duela urdai bai oso aberatza, ezta? Baita ere, gaina, azkenen, marea hilo eta jetxi dabilen hortan, pentsa ez, aldiro, egunen marea hilotzen dan bakoitzan. Bai, bibiarrigo eta jetxi, eta horri dote ja, karramarro jaten, txitxare jaten, larba jaten, horre bai gero, itxasoko egaztiak eba, ezatzeak pardelak eta zangak eta kailuak eta dezketanetik nazten da horrez, da? Hor zen asketa sortzen da ikaragarria da.
azkenen Oka ibaian goiti bera, oiz menditikan bera datorren ibaia da Gernika alde arteola, eta erreka eta herri joan arteko diferentzia hori, ez da? Hori jone gure herrian gertatzen da, ez da? Eta kasu hortan, Gernikatik aurrera bihurtzen da herri joa, ja mareak eragin iten dio. Ordura arte, erreka bada, baina hortik aurrera herri joa. Eta hor hasten da dena, hor nazten da Urdaibaiko aberastasun guztia, itxasua eta gazitak gezan arteko... Zen marabia, eta eze eskerrak Urdaibai bentsator nahiko mundakako latuak inbatea, hor nola nahiko izango genuen virgena da hon, xatikan. Figatzen zeat eta Euskal Herriko erreka guztin irteerak, danak espigoiak initxita daude, ez da? Bai hori jo, bai Zumaia, bai Balde, Donostikoa, Bilbokua, dana industriakin eta gure itxasontzik kanpo ateatzeko prestatuta, baina horrek ekarrizkiken, gauza txarrak bai, eta Urdaibai zorionez, nahiko birgen mantentzen da. Hori izaten zuen, hemen bai, Irunen nuen ondarri bikintan azten hor txingudiko biosfera daun lekuan, hori dire, leno zea zala, zabortegi bat. Pentsa. Leno errekak hartzen zuela, eta dana botatzen zuela area, eta hori ere bai berreskuratzen nahi da zorionez. Eta danon arte ninberdu lana horrekin aurre iteko, ez da? Gure animalintzako gelditu eta junten da ez dala dana guretzako alegia. Hemen argi da hona da, espezie, naturak beti aurre iteula. Beti. Gure, pentsa, zenbat milaka urte sortu zen mundua, ez da? Eta bakoitzak eukidu bere era, dinosauriok eukizuen bere garaia, eta animali bakoitzak, garaiko espezie bakoitzak eukizuen bere garaia, oan gure garaia da, gizakiak agintzeguan mundun, baina hau ez betiko izango, iritsikoek beste bat gu baino fuertegua o listogua, eta... Igual virus bat ikusten ez dan virus bat igual, eta alzaka, dana gabezaldea. Eta hortik aurre are gaindukoik, baina kontua da, natura ez da laino izeteten, naturak beti aurre egingoik, beti aurrea, are igualtza jok zein daun espezie nagusi, beti aurre egingoik. Bueno, launak, hemen itzin da itzein. Mahaua prestatu deu. Hemen gure arraia igainetik emateko. Eta bitarte jungo gana da, Garbinen gana. Ikusi zuek, Garbinek ere itzen goigu merua eta txernei buruz, eta zeituan gaude gueltan. Kaixo, Joseba, eguardio, ni Garbine naiz, Lezon, daukan ere Garbine arrandegia, eta meroaz itzengo dut gaur zuentzako. Hemen daukagu arrai bitxietako bat, oso apreziatua dena mundu osoan, eta izena du, mero. Baita ere, txerna, izena hemengo kostan, portu txikitan, esate zaio ere bai. Momentu honetan daukagu meroa arrandegian, da mero beltza. Baditugu, desberdinak, izango litzake mero txuria, eta gero mero horia ere badaukagu. Mero horiaren karakteristika esango nuke ditulako kolore horiak aparte, borobilean ditu mantxa hori batzu. Hiru horietatik esango genuke, mero beltza dela, apreziatuna, zergatik, izugarrizko zaporea daukalako eta testuran ere bai, oso mamitsua da eta zoragarrienetakoa da. Eta saia da, arrantza mota egitea arrai honeri, zergatik arrefizean bizi da, arkaitza artean, arrokatan eskutatzen da. Hemen daukagun pieza hau, mero pieza hau oso txikia da. Zergatik honek adibidez ze pixatuko digu. 3 kilora ez da iristen, bai? Eta oso puliki handitzen den bezala, iritsi daiteke 50 urte egitera, beltzaren kasuan, eta 300 kilo hartu ditzazke. Orduan hau jostailutxo bat izango litzake. Eta egia da, meroak daukana da buru oso berezia, burua oso gogorra du, jatekorik ez du, baino sopak edo fumeta egiteko oso ona da. Beste dena jatekoa dauka haragia gero. Jende gutxik segurazki probatu du, orain dela urte asko atzera, bai zuen, bere ospea, bai eskontzetan, elkartzen zidenia maila handiak eta, orduan, kartetan, jatetxetan eta ohikoa zen, baino gero eta gutxiago dago, oso garestia da, orduan norbaitek eskatzen badizu meroa da, badakilako, zenba balio duen, eta baloratzen duelako, ez dela erresa, arrai hobek izatea hemen, Eta nik egia esan, badizu bezero batzuk, gustoko dutenak eta ekartzen dudanean, ez dute bi aldiz pentsatzen, oso gutxitan izaten di arrandegitan.
Vitamina aldetik da zoragarria. Ditu vitamina 12, vitamina 5, 6, 3, pila badazka. Gero, proteina aldetikan ere zoragarria daukagu, gero ere selenioa dauka, oso garrantzitsua dela immuno aldetikan, omega 3 dauka, eta gero koipea 0 dauka. Orain izango dizuet nola garbitu behar dugu meroa. Lehenengo gauza pauso izango litzake, bizkarrezurrean gainean daukan arantza hau mostea. Indar asko egin behar da, eta batez ere egin behar den lana da, ziztatu gabe, bale? Zai bezala horratza baino okerragoa da. Bigarren pauso izango litzake, eskama kentzea. Eta eskama txiki-txikia dauka, ematen du ez dagoela, baino hor dago, eta bastante kostatzen da eskamori kentzea. Eta eskama kendu onderen, hirugarren pauso izango litzake, iriki tripa aldetikan eta barruan daukan tripa horiek kendu. Eta gero, azkeneko pauso izango da, parrillarako prestatuko dugulako, zabaltzea. Nere gomendioa da, kozinatzeko arrai hau, parrillan edo labean egitea. Egin daiteke ere plantxan, xolomo garbi bat, plantxa handi batean, eta niretzako hori da, bea, arrai honek, daukan zaporea horrelaxe gustatuko litzake lehenengo aldiz mintzat probatzea. Eta gero ja, egin daiteke, kazuelan, saltxan, modu desberdina baditugu. Zapore aldetikan, adibidez, urraburua, basatia jan badu, oso antzekoa izan daiteke. Baina, beste testura, zapore, oso desberdina da. Bereziena da, esango genuke, baina oso goixoa. Bueno, Joseba, espero gustoko izan duzutela esandakoa meroaren gain, eta hemen agurtzen zaituztegu denoi, Garbine Arrandegiti, lezon dago, nahi dezutenean etorri zaitezte. Mila esker denagatik, laizter arte. Aupa Garbine eta mila esker. Earkiak utziko izu, earra arraia egia zan, Zan duen bezala, merua, txerna, horretea, egaluzi, egamoz eta jendean hor naztuetan bezala. Guk ezautzen duen bezala, arrantzalek, txerna, hau da, dala merua baino fondokua. Ur sakonetakoa. Eta gero bestea behar izan du horilla eta segik, nik bi ezautzen ditu mitzat. Beltza eta gorrilla. Eta gorrilla izatea ez dana ur sakonetakoa. Aitzetan gehiago bizitea. Axalegoa. Hori jendiak fusilak inda harrapatzuna arroketan eta holakoak. Gero mota meron barruan familian, gehiago beste mero erraldoi bate bai harrapatzean beste lekutan. Eta egia zan, arraietan bai, gehiago dako zinuen kontatu izan askotan gutxuak izula. Beste espezia dago eta segun agute zen beste badao. Arraia hitza eskarrak esmatu zuen, Zejandek eta arraia. Bueno, eta hemen ingo deuna da guain da. Garbitu eta zuk esan dezuna bezala, Garbine, ingotena da hemen pusketa bat hartu, beste pusketa bat hartu, bi ingoitut, eta hirugarrengo bat utzikoet, holaxe plantxan pasa, eta bere saboria ateatzeko autentikoa. Zeratik, anegia esan, holako arraiona, gu gora etortzea hemen da bakizu, marinatuta, bestia botata, ua botata, azkenean pixka zapaldu itegu bere zaporia. Eta egia esan, inoiz ez bazue probatu olako arraien bat, honena plantxan huelta, gatz tanto bat egin da. Bere esentzia ateatzeko. Nahikua. Eixalada bat ondur, letxu bat pulinak egin da, barroa. Tita. Tita. Bueno, eta jarraitzeko hemen errezetak bai, prestatu behar dugu hemen. Beitu, zain zuri hauei? Bai. Ingo jo, Xabier. Nahiko puntxak gordeko ditugu bakarrikan, bale? Eta bestekin krematxua prestatuko da. Orduan, horrela xein, horrela xe, giore, ingo deuna da. Gio nola birrindungo dut, eta iragatzi, orduan... Zuritu. Ez teu zuritu biharrika. Venga. Oso ondo. Zure kontu hau. Venga, ba. Eta nik beste lurrazpiko zein berezia garbituko eta bilak erregoziko ditugu urinetan. Horrekin harrituta neok, Bai, Salsifi, ono zan? Salsifi, bai. Bai, egia zan, ez da oikoa. Baina, hola, sabore berezia daka. Berezia daka. Bai. Nik egia zan, lehen da biziko aldiz ikusi nion hau zukaldatzen, Ander González izan zan. Bai, Ander González gauza berezia asko itituta. Bia ikusi nion, aurrengo aldiz. Eta zan, probatu berrakatori. Eta, bueno, gaur hemen dakau. Beitu, kustezu? Nodan barrutikan, txuri-txurilla, juka bat izango balitz bezala. Bueno, haure hori zurituta, honek azalaneko loritzaka, eta gaina kolore zatarra mangoiko bestela gure saltza hontan. Bueno, eta Xabi, erronka.
enronka handia izango zan, ez da? Galanta. Oidana prestatzia, kudeatzia, beti gaina naturakin dauden gauzak, ez dakit. Ez da, errex, askotan dokumental bat iteko, ez dakit zenbat urte pasatzeituen, grabatzen da bestia, eta zuek, zuzenekua. Bai. Euskaldunak emate jo, Bai, egia da, harrigarriak izateala hor, bueno, ohituta gauden, National Geographiceko dokumental horiek ikuste ditugunen, da, ni tontu da zela beira galditzen da, harrigarri dira. Eta, bueno, hori da, intentzioa da, zuzenean hori dena transmititzea, eta nik esango nuke, kasu honetan erronka, teknologikoa badala hundila, azkenen lan hori egiteko kamera oso berezileak eta material oso importantea behar da, kasu honetan erresuma batuan ja probatu dutena eta funtzionatzen duna, eta handik ekarri gue, idea eta teknologia hori, ez da? Esan dezuna, han ja zema denboraldi joazo, zema taldi zinda ja? Bai, han badala matzate ja, 21 urtetik gora. 20 urte? Bai, 2005 uste eta ziziala kontu honekin, Sprint Watch izeneko programa batekin, da han kristona arrakastatzekak, baina kristona eta arrakasta izugarri jauka. Eta, horti ator, Euskal Telebistako gure ordezkarik bertan izan zian, haiekin, idearen sortzaileekin, Sprint Watcheko ekoizle eta sortzaileekin, han ikusi zuten nola kudeatzen duten. Nola egiten duten, han kontrol baten ez tekizen bat kamera, kamera bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hemen ila hoi kamera jarrita azkau, eta orduan pintxatuko dugu, 5. kamera enarak ikusteko, 7. kamera suek ikusteko, 9. kamera arraiak ikusteko, bueno, dagokiona ikusteko, ez da? Kamera horiek daudelako jarrita, leku estrategikotan eta inguruneari edo izaki hoiei kalterik egin gabe, ez da? Garrantzitsua, ez da? Bai, behiek kontuatu gabe, guk ikusiko ditugu behiek, baina behiek gu ez ikustia. Bueno, guk goi pentsatzen jau. Pentsatzen da. Ixin iztaldeko, Ni usteak behiek, baina listo, itukela gauza askotan, eta atento zeudekela danean, baina ikusiko due, ez da hola arrisku ikan eta urbilduko dira. Oida. Haiek unuzko esan dira, gau zein dira. Hau ze uste je. Hore ze uste, nik dela ikusi jo. Baina, bueno, agerigat, batea bizi alde bai, planeta berdinan, da... Idea. Molestatu gabe, idea. Elkarrekin bizi biharria, bai. Eta, Xabi, irrikitan nago, ikusteko saioan. Noiz hasiko da saio, Xabi? Hasikoek, igande hontan maiatzak 31, gaueko programa batekin hasiko gaituk, ordu beteko prime time batekin, hasiera diferente bat emateko, eta gero, astelenetik aurrea, ekainaren 18 arte, egunero, eguardiro, ordu bat aterditatik, ordu bitarako, ordu erdiko zuzeneko bat izangoek. Eta 18an, ekainaren 18an ostegunakin, bukatuko ju gauez, beste prime time batekin. Hori deke idea. Bueno, eta nola moldatuko aiz? Galdera ona. Arratzalde zehorri ikusko, zuzenean. Galdera ona. Etxen tenda kampaina, furgoneta erosien loiteko bertan, edo? Asmoa da Urdaibai, Orio, Donosti, Urdaibai, Miramon, Urdaibai, hori biliko gaitu. Bueno, asmoa da guk, azkenen, nire programa, gure programa, Bibasuek da. Bibasuek nire familia da. Eta, saiatuko gea Urdaibaiko edukiak Bibasueken integratzen, eta, Bibasuek ere presente egon dadila. Eta Bibasueken ere presente egon dadila Urdaibai, eta, dena bat izan dadila. Azkenen 3 asteko abentura bat nola izangoan, posible da, eta ingo dugu. Moldatuko gea. Ze proiektu polita, benetan, Oso polita. Bakik, ni azkenen basierrin azitakoa eta jaiotakoa, eta arditarten. Gu, ane ardi bazaudek, Urdaibai, esan diau izakita espezie asko, arte hortan noski baserretarrekan ingurun daude. Eta eskerrak. Ua mantentzeko. Oida, haiek zaintzeuelako ingurua ardik ere badaude. Eta nahi, kontuatzen nahi zolakotan, umetan edo etxetik ikasitakoa, ze baliagarria bizitzarako, ez? Ikastia lurrak bere zikloak dazkala, ikastia hartalde batek bere zikloa dazkala, haiek ere noiz ugaltzen dian, noiz jetzi berdian, noiz izate dituzten umeak, kastak nolak egiten dian, eta dena zikloa. Ja, galdu indego hori, zatik gain, gaina, askotan, zukalde arloa, nin gurian behira, ez da, askotan, ja galdu jaia zer dan sasoikua, etxeki udarek noiz dian, marru egila urte guztin, laranjak eta mandarinak ebai,
Arraiak bai, ez bada, osea, leheno antxua hemen, antxua garen, gero ekartzen ez dakit nundikan, ez dakit nundikan bai, eta bestia, eta azkenian, bai, pixat esentzio galtzen nahi gaituk, ez da? Bai, eta eskerrak gure komertzio txikila hor da hon, eta behiek eusten dioen da, behiek badakiten noiz zer jan behar dan, ze gauza bada guk ez jakitea gu despistatzea, baina gero denda jutaiz, eta dendariak esaten balimaik, konfiantzazko balimaik esaten balimaik, jaitzak marrubik, garaia adek eta jantzak letxua, oangua, freskoko ez tekizar, behiek ere azkenen erakutsitei gu. Eta gaina, sasoian gaudenian, izanten dek prezio hobia eta kalitatea hobia. Eta esaten duen bezala, beti hainbeste miresten deun kilometro zero hori, gehiago zaitzen du. Zeratik, bertako izatea, zeratik, bai, ekologikoa, bai, eta zera, lau aste itxasuntzi baten zeharkatzen eta emestetek izet, eta... Bai, eta zentzu hortan esango nuke, azkenen biodibersia da aipatzen nahi anistasun hori ez, animalik, fauna, flora, landarek ahi aipatzen, itxasua, herritua, geza, gazila, baina pertsonak eror daude, eta urdei bai ez animaliek eta ez reserva naturalak bakarrik, hori pertsonek ere sortzeu, balenek ipatu duguna hor, herri asko daude, Urdaibai Busturi aldea, azkenen esango nuke Busturi aldea ia osu ebertan da hola, Durangaldea pixka bat eta Uribe ere bai beste mutur bat, hor herri txiki pila bat daude, hor 40.000 lagunetik gora bizidia, Gernika eta Bermeon gehienak, ez? Baina gero beste herri txikitan pila bat, eta dena da horko parte. Eta hori da, museo bizi bat. Naturaren museo bizi edo atrakzio parke bat. Dudi, eta gukin ezin deuna, eta jungo gainan iteare hain ondo ezingo genuen hain, ez da? Naturak itiziken gauzak ikiarri jadia. Ikusten dek hau jasi itxuratzen, baina hori ere, hola zeutziet, probatzeko. Bale, behitu, puntxa hauek, lagoitugu, hemen, gio, tiretan moztuta salteatzeko, hauek hemen organikoago eta sakarrontzira, eta enborra hauek pusketetan nire horrela, honea, bota, botako ju, eta beste enborra hauek zatitanin, eta hemen daun beste lurraspiko zein honegin batea gota. Olako zatitan, venga. Zatitxotan. Hore, mendikan kendukoit, eta milorri hartukoet ozgailutikan, eta hore, kiribil dingoitut. Bida, eskal, baina uste igual batekin neko esan gotela. A ber, nola atatzen deunen mendikan. Busketatxua. Bueno, eta, biba zuek, udaran jarraitzeu, o atxeden bat iten dezue? Urtero egiten duen bezala. Abuztuan jaiten deu, baina biba zuek, banburu zainez, baina uztailaren azken ostiale arte ingo deu. Eta gero abuztu ingo deu jai, eta irailean, denboraldi berri jakin batea hasiko deu berriz. Notizia hori da. Ja esan digute demoraldi berri bat izango deula, zazpigarrena. Zuekin batea ez gindua zen? Baliteke. Antzeko ez? Zuek batea guazela ez? Guzei denboraldi, guke, zukaldatzen jarraituko deure bai. Duri gabe. Beti. Zukalda atletikane bai, ze. Zuk asko koxinan ibiltzaltzea. Enau asko ibiltzen. Ez da, pena, ze kontuatzen hauk aitzen nahi zenen, gusto aitzen naizela, gustatzen zaiak, baina... Denboa gutxi hartzen dugu, denbora berdek. Baina gustatzen zaiak, benetan asko gustatzen zaiak. Adibidez, asko gustatzen zaiak oilaskua berdurakin preparatzea, 3-4 berdura diferente, txaka dana txikitu, eta labeko bandejan azpila oia egin horrekin, eta gero gainen, oilasko pusketak, oilasko bat puskatuta, txaka, laben sartuta, 45 minutun, kristona falla. Latza. Olako gauzak. Egia zan, zukalde gauza erra da, eta oitura horiek galtzen, eta pena emateu, Zeratik bai, nik esaten dut, emateu, ateatze zehala gimnasiotikan, hola petxua ondo ina eta boltzakin, da artista hutza zehala, eta gero, merkatutikan zatoz erosketak inda boltzakin etxeaka, eta emateu prengau bat zehala, pena emateu, ez da? Bai, zeratikan... Gehiago miristen nik behintzat merkatutik juteana ez gimnasiotik atatzen baina. Eta ze polita dan etxen askotan ume nahitzik jartzen jau ez, umeekin denbora bestia ze polita dan umei esatia, ume batei esatia. Etorri zukaldarenekin, elkarrekin, venga, zuk hori nuan iten nahi gana ez? Eta ume guztoa. Eta bilo bat eiten mazu eta beha llegaina guztoa gojateu. Baki nian zer daun barruan. Claro. Dudi gabe. Ikusi zuegu, Polita, Listo dakat. Horrek hotza izan zebat emategi. Iepa. Arrautza gainetik eman. Eta hau, bai joa labea. Bilak ingoitut, eta bilak. Eta papel hau ekartzeuna aprobetxatuko dugu. Hemen, ontzin gainen jarri, eta labea eramateko. Ingotena da, bigarrena prestatu,
bilak laben sartu, eta bagoa zura jatetxea, eta ikusiko zuen, fundamentuko gaztia, eta eharra zukaldia dakaena. Eguerdion, ekipo, Peru Hernando naiz, Laudiotik gora Ganeko Gorta eta Kamaraka artean gaude, eta zura jatetzea erakutsiko dizuet. Ongi etorri. Guk zura zabaldu genuen, abenduaren 12-13an ez naiz oso ondo gogoratzen, eta gehien bat hasierako taldean egon zen nire anaia nirekin, eta gero taldeko beste 2 kide. Nik Baskuina izenterren ikasi nituen lehenengo 4 urteak, eta aprobetsatu egin nuen 3. eta 4. urtean pixkat mundua ikustera joateko bai Peru, Mexikotik pasatu ostean, eta hori pasagero etxera heldu nintzen ja, igual pixkat hemen gelditzeko gogoarekin, eta hemen amaitu dut paraje eder honetan etxetik 10 minutura. Laudioko Ugarte auzotik gora dagoen errepide batetik heltzen gara ona, eta gero badaukagu Ganeko Gorta alde batean, Kamaraka eta Goiko Gane gertu. Bada praktikamente Bilbotik Ganeko Gorta ikustean beste aldean gaudenok. Igual pizkat ahaztuago gaudela. Bere momentuan ikusi genuena izan zen, sentitu genuena izan zen, niri gertatu zitzaidana, no? Jendeak igual hirietatik atera nahi du, ez? Eta paraje naturalago, lasaiagoetara hurbildu, eta, orain kafea egunero hartzen dut txoriak entzuten. Gu pozik gaude lekuarekin, bai egiten ari garenaz, zerbitzatzen ari garenaz, proiektuaz, eta uste dut eskualdeko herriko jendea ere hasiera batetik proiektua ondo hartu zuela eta gustatu egin zitzaiola eta babestuta sentitu gara. Sartuta batera badaukagu barra aurreko espazio bat, kanpoan badaukagu kriston terraza, ez dakit atxean ikusten dugun, baina askotan mai gabe eta aulki gabe gelditzen gara. Eta gero barruan badaukagu bai janleku txiki bat, 24-25 pertsonentzat, eta gero kanpoan akristalatu bat, non beste 20-22 pertsona sartu aldiren, bizta hauekin. Ostegunetik igandera zabaltzen dugu, kontua da ostegun eta ostiralako oso lasaiak izaten direla, azken finean pizkaturrun harrapatzen duenek eta plana egin behar da ona heltzeko, eta gero larun bat eta igandetan gehien bat goraino egoten gara. Gure sukaldaritza patroi batzuen barruan definitu beharko banuke, ez nuke oraindik, badaramagu urte terdi eta ez daukat oso argi oraindik. Bada alde batetik produktua, beste alde batetik brasara saiatzen gara sartzen, igual normalki sartzen ez diren gauzak, baina zerbait esatekotan nahi duguna egiten dugula esango nizuke. Gu bagoaz probak egiten eta gustatzen zaiguna badoa barrura, eta ez zaiguna gustatzen, ez dugu sartzen. Batez ere, askatasuna da bilatzen duguna sukalde barruan. Badaukagu alde batetik, karta bat, 20 aukerarekin, postre, sarrera eta bigarrenen artean, eta gero bai ditugu 2 menu, badirela txuleta menua eta zura menua. Eta orain nahi baduzue, ikusten dugu jatetxea barrutik eta egingo dugu gaurko errezeta. Hemen gaude zurako janlekuan, eta badaukagu guztia prest gaurko errezetarako izango diela orburu konfitatuak. Oso erreza, 4 osagai, hasiko gara sisa saltza egiten badela simplemente sisa batzuk hartzea, boletu salortzen badugu hobeto, esne gainarekin, irakiten jarri eta irabiatu. Horrekin egingo genuke gure salsa. Gero, orburuekin izango dugu buelta pizkat gehiago. Orduan, egingo duguna izango da lehenengo txuritu, garbitu ostean konfitatu egingo dugu, 80-100 gradutan 2 ordu terdi inguru, kolorea hartzea. Plater hau planteatu dugu denboraldiko plater moduan, badaukagu zura menuan plater bat aldatzen dela denboraldiro, eta orain alkatxofa lantzen ari gara, eta, izan da gehien bat, sukaldetik ditugun gauzak hartu, nahaztu, probatu, eta ondo gelditzen denean, sartzen dugu barrura ea jendeak probatzen.
eta gero guantxalea, hau da karbonarari botatzen zaion okel partea, zatia, elaborazioa, egingo duguna izango da karratu txikitan moztu, zentimetro bat, 2 zentimetro batekoak gutxi gora bera, eta gero zu bajuan karamelizatzen utzi. Honekin bilatzen duguna, bada, platerretan sinpletasun bat lortzea, batzutan simplea egiten dugunean hobeto ateratzen dirako gauzak. Orain, plateratzeko egingo duguna izango da, platerraren erdiko partean zifoiarekin eta sisa saltzekin jarriko duguna izango da puntu bat erdian. Gero gainetik botako dizkiogu orburuaren ostoak, gainetik 2 enborrak linean, eta bukatzeko urdei azpikoaren ordez jarriko diguna izango da guantxale mermelada. Hau egiten dugu beste ikutu ezberdin bat ematearren. Bueno, ekipo, hau da gure gaurko proposamena, eta zura jatetzen egon gara zuen zain. Laster arte. Hau paperu eta gora ire sukaldaritza. Ze gauza hona, Erra. Zeman notatzeken goxatzen nahi aizela, eta hola besteik goxatu alazten, ez da? Bai. Garrantzitsua. Bueno, hemen indeuna da. Hemen geneukan, bakizue, salsifita zain zurin enbortxuak, saltza pixkatekin goxatu deuta gurinetan, gatza pixka botako jo, eta hori Xabi eukingoek birrindu, eta gero iragatzi emendikan, bale? Bale. Venga. Makinakin, venga. Gide kontu, makinakin. Jau. Eta nik hemen indetena da, ja, Millorria, Wellingtona, labetik atea, eta presdakat platera eratzeko. Eta hemen bizartai berotzen jarri dut, bat. Beitu, hemen zain zuri puntxa golaxe, egozi gabe, elatatik atea gabe, freskuan, oleaxe atea, laskatxuak, eta ingoitutena da, salteatu. Gurinetan salteatu eta kurruskari puntxo batekin gelitzituk ezin hobiak. Bueno, eta beste hontan ingoetena da, mero hau, Garbinek esan digun bezala, plateran izkinen jarri erdek Virginia. Hola, bere zabore esentziakin ateatzen. Olio pixkat. Olioa, gatza, eta ez erregabe. Hemen alde batetik gatza. Hola jarri. Huelta eta huelta. Eta listo. Eta hemen esan duen bezala, gurinetan. Bueno, zergatik ezin deu bizi natura saioak galdu. Zergatikan. Bueno, batetik, zuzenean dalako, eta ikuskizun handi bat izango dalako. Askotan izkutuan ikusten ez deun gauza bizi bat, pantailan, telebistan, euskal telebistan, eguardiro, ordu bat atarretatik ordu bita ikusteko aukera daukagulako. Zuzeneko pelikula bat, zuzeneko show bat, ikuskizun bat, eta gu gehalako. Horrek gertatzen nahiana gure hori geha, eta hori ere gu da. Atope horrekin. Ze ona. Bueno, eta, pentsatzen dut, esango zizuela, ez da egite Euskal Herriko Felix bilakatuko zean, edo, Felix Rodríguez de la Fuente, famosua. Bai. Ja, txiste hori, promoko... Ja botaldi, txiste hori. Bideoak grabatzen egin jaren atera, guan da. Horra ditu ginen, bai, teatro pixkat egiten. Blokakin, kuadernuakin, igelak marrazten, da... Egaztien bila, eta hor, bueno, Arra guan, programa erra guan, Horretan noi markatu ziguk, Bai, dana guatzen gaitu. Hori eta 1, 2, 3, Bai. Hori eta gaztitzen, Ta jarraitzia, memorian, Zeina leona. Bai, alek. Bueno, hau listo, meru egila zan olaxe, ez erriztide gauza hori. Bai. Zeke jo mango zira? Ema jo keburra. Bai. Bueno, ea raindiu gaurkoan, bai. Tabaniak platera eratzea. Dena etxaldo. Vale, aukendu egiten mendikan, oidek, mingaina bat armangoit, horko dena ondo harrapatuta bertara botatzeko, vale? Tori. No botako deu? Horrea. Bai. Eta gero honekin haudek zanpatzeko, Vale, hartu. Venga. Bueno, eta udarako planikan baldakazu, osein berezu gara hontan. Udaran abuztua atxeden, aurten urte potentzia dijoa, abuztua deskansatu, Ze garantzitsua deskantzua bizita hontan, Deskansatu, hor opor batzukin, familiakin lasaion, lagunekin disfrutatu hor Pirineo eta ere juten geha, eta gero kostaldeare bai, eta bueno, danetik pixkatin. Eta gero setiembren, irailen, berrize, 7. demoraldiakin, atope. Atope. Indartxu berriz ere buelta, bai, gogotxu, eta egurra. Ze ona. Bai. Ega esan zezaio polita ire dezuen, Orion egiten dezuna gatikane, bai. Ondo pasatzea. Egunero hor, ondo pasa. Bai, esan oso ondo pasatzea. Nobeda de gentzun. Bai. Da, iten geha divertitu.
Hori Garrantzitsua. Garrantzitsua, zatik hori gero etxeko notatu iteik. hoxe, Dibertitzen izenean jendia, goxatu iteik. Zuek bakazu hemen puntu hori, Guri nola jatia egun gustatzen, Nik gaur raiatu nahi zenen hemen beti jana ingurun, musikita jarri eta eukitzen zuen. Giro honak azu hemen. Ala berdik. Beitu, oide, guain honi ateatzeko, hau, beitu, hola itezio, eta zapaltzeken nian, frikzio eite diok, taka, hor mamila ateatzeko zaletikan. Oide, zuk aldatzen ze, zenditu gire errezeta erregina. Bueno, lehen komentatu itena, nire favoritua igual errexatat zaitelako oilaskua berdurakin. Eta gero jo zein arrai. Adibidez, azken aldi honetan arrai asko gaitu jate, antxua gaitu gatope, eta sarbuare gustatzen zaiguk, sarbuadek arrai bat... Gauza ona, Kristo onak, Oain egun olak be, koipiaz gaitu nahi nuda horri gator, baina... Gauza ona. Nik uste, jende asko bisigutzate hartuko lukela sarbua jarri ezkio, esan ez... Betuzak gauzat esango jat. Sarbua dala, eta... Nahi tokatu zeite sarbua bisigua baino bia. Ja, hoxe. Zeratikan, segun ze sasoitan daun. Eta segun ze potentzikin datorren. Eta neuko grasita hoizek adinien bustan alde hori, eta batzutan, bisigua segun nundikan datorren, triste tortzea. Bai, hori egila da. Hau, hemen jarriko zio. Eta hor gainen, perexila jarri. Eta gure merua Wellingtonerara, indadakau. Ez galdu, bizi natura, Bizi natura. Eskerrik asko, Xabi. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko zuire bai. Agur. Vamos a seguir.